Eta orain, esan bezala, tartetxo txiki bat hartuko dugu, eta Ane Izquierdorekin mintzatuko gara. Eta, bueno, aingerurekin Orozkoko gaiak landu eta gero, orain egingo dugu salto, apur bat, Aiaraldeko ikuspegira, igande honetan, Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluak antolatzen du eskualdeko Euskararen eguna, eta, bueno, horrei buruz, eta beste gauza batzuei buruz ere hitz egiteko, badaukagu gurekin, Ane, zen moduz? Egunon, eskerrik asko, bai, Ondo, bai. bueno, aipatutakoa, igande honetan badaukazue lan handia eginda, Aiaraldeko Euskararen eguna, eta, bueno, bi dira galdera, zein da ekimen honen filosofia, eta ze prestatu duzue? Bueno, a ber, guretzako lehenengoa da ze mesua zabaldu nahi dugun, ez? Eta nik uste dut Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluaren mesua argia dela, ez? Euskara komunitatea gara eta komunitate hori aktibatuz, azkenean gure hizkuntza indartzen da, ez? Guretzako euskararen eguna ez da data simboliko bat bakarrik, ez da folklorea bakarrik, guretzako da urte osoko lanaren isla da, ez? Edo erakustaldi bat, eta era berean be bai herritarrak ilusionatzeko unea, ez? Ospakizun bat da, ze azkenean ospatzera goaz eta euskaraz ospatzera goaz, eta horretarako be bai egitarau oso zabala sortu dugu, ez? Euskararen inguruan, guk uste dugu Euskara Aiaraldeak kohesionatzen duen zutabeetako bat dela, eta eta gainera gauden testuinguruan gaudela, orain oldarraldiak, euskararen kontrako erasoak eta jarrerak, ba are eta garrantzitsuagoa da, ez? Daukagun ondare kolektibo hori zaintzea, elikatzea, babestea, maitasun osoz, ez? Eta horretarako etorri da be bai, aldeko euskararen eguna, aurten Okondon antolatu dugula, eta guretzako oso berezia da, aurtengoa 9. edizioa da, eta horrek zer esan nahi du? Ba, azkenean eskualdeko 9 udalerritan egon garela, ez? Eta udalerri guztiek hartu dutela Aiaraldeko euskararen egunaren lekukoa, ez? Eta horrek ba, ilusioa pizten digu, ba, azkenean lanaren eta esportzuaren isla da be bai badelako, ez? Eta nola antolatu dugu eta ze egitaragoa, egitaragoa oso zabala da. Eta antolaketa izan da, ba, bueno, hilabete batzuk lehenago, prozesu parte hartzaile baten bidez, ba, Okondoko herriarekin bildu gara, eta haiekin batera egitaragoa sortu dugu, ez? Egitaragua oso zabala da, oso erakargarria, eta azkenean adin guztietarako bideratua, ez? Bai aurrentzako, bai helduentzako, bai gazteentzako egitaragoa da. Eta hortik aparte be bai, urtero egiten dugun bezala, Aiaraldeko euskararen eguna ospatzen den herrian, bertako eskolari ematen diogu aukera proposamen didaktiko bat sortzeko, bai. Eta proposamen didaktiko hori osatzen dutenean, Euskalgintza Kontseiluak egiten duena da, eskualdeko ikastetxe guztietara zabaldu, eta ikastetxe guztietan ba, lantzen da, eta igande honetan Okondon aurkeztuko da haiek sortutako proposamen didaktiko hori, ez? Aurten Okondoko eskolak hartu du lekuko hori,
eta piztu euskara proposamen didaktikoa sortu du, apur bat euskararen inguruko eta euskararen erabileraren inguruko mezu positiboak emateko, ez? Eta hemetik bai, luzatzen dugu gonbitea hurbiltzeko igande honetan, kristolako egitaroa prestatu dugulako eta ospatzera goazelako euskara eta euskararen egun. Ze komentatuko zenukezu bereziki zaila da, antolatzailea zarenean, baina holan ze uste duzu izan daiteke apur bat gakoa jendea erakartzen. Jendea erakartzeko, nik uste dut, Txertatuta adin ezberdina daudela, ba, claro. adin oso ezberdinak daude, ez? Eta era horretan be bai oso zaila egiten da guztiontzako zerbait antolatzea, ez? Orduan, badaude gauzak aurrentzako daudenak bideratuta, badaude gazteentzako beste gauza batzuk, baina niretzako da gu batez ere eskualdeko perspektibari eta euskaldeko indarra, ez? Eta herriak dituen gauzei erreparatzen diegu, ez? Jonoza eta DJ egongo da, Kaitin Aiende bertakoa dela bai bakarrizketak eskainiko du, ez? Eta horrek berezia egiten du euskararen eguna eta egitaraua bera, ez? Gero Okondoko eskolak antolatutako proposamen didaktiko horrekin be bai, ez? Beste ikastetxeak gonbidatzea egun horretan aurkeztera zer landu duten, ez? Eta guztion artean euskarari ateak zabaltzea eta euskararen aldeko mezu horiek zabaltzea, be bai oso positiboa da, ez? Eta erakartzen ditu beste eskolak eta beste ikastetxeak be bai, bertan egon nahi dutelako, ez? Haiek egindako lana be bai, Okondon aurkeztu nahi dutelako. Eta gero, aipatu duzu Euskalgintza Kontseiluak hartzen duela nolabait jai ospakizun aldarrikapen hau urte osoan egiten duen lana nolabait ikusarazteko, zein da aurtengo balorazioa? Apiatu dituzue zera, hildo ezberdinak, eta, bueno, hildo ezberdin horiek justo agertzen dira, aipatu duzuna, ez? Ondarraldi nahiko larria gertatzen den bitartean, besteak beste administrazio publikoan, ez? Bai, eta gure lana hor doa, ez? Osea, horretarako dago Aiaraldeko Euskalgintza Kontseilua, azkenean euskararen normalizazio eta transmisio horretan indarra jarri behar dugulako eta ere eskualde honetan, ez? Balantzea, egiten dugun balantzea positiboa da, baina bebai esan behar dugu errealistak izan behar garela. Eta Euskalgintza Kontseiluak izandako eta izaten ari dituen zailtasun ekonomikoak bebai, gure lana era batean edo bestean oztopatu egin du edo mugatu egin du, ez? Baina bai ekintza asko egin ditugu eta nik uste dut hoiek mahai gainean jarri behar direla, hoiei balore balorean jarri behar direla eta asko izan direla egindakoak, ez? Alde batetik dauzkagu poltsiko hiztegiak, 3 poltsiko hiztegi argitaratuko ditugu hizkuntza ezberdinetan eta horren lehenengo alea Laister izango dugu, euskara, arabiera, amazigera poltsiko hiztegia izango da. Niretzako oso berezia izan da, azkenean sarelan bat bihurtzen duzulako, ez? Komunitate ezberdinekin zaude elkarlanean, hor egon da Agaraz elkartea, Amasig elkartea, Barakaldokoak, Moktarrekin, Laudioko mezkitarekin bebai elkarlanean izan gara, ez? Eta horrek bebai sareak sortzen ditu eta zabaldu egiten du, ez? Eta horrek nolabaiteko aberastasuna ekartzen dio proiektuari, ez? Eta honek bebai, argia ikusiko dau, abenduaren 29an Laudioko kasinoan aurkezpen publiko bat antolatu dugulako, komunitatearekin batera, beraz, konbidatuta zaudete bebai, egun horretara, eta niretzako hori, ez? Azkenean, da balioan jartzea bebai, zenolako hizkuntza eta jatorrian iztasuna daukagun eskualde honetan, eta nola hurbildu behar dugun jende hori euskarara, eta baita ere, nola hurbildu behar garen guk haien hizkuntzetara, ez? Niretzako da, aldebiko gauza bat izan behar dela. Eta honekin bebai, zenolako lanketa egingo dugun, ez? Poltsikoko hiztegiekin, bazkenean ez da poltsiko hiztegi bat ateratzea eta listo, ez? Niretzako da, gero eskolekin egingo den lanketa, ez? Eskoletan badaude familia migrante asko, bertara joango gara, hartu dezaten poltsiko hiztegia, baliabide hori eduki dezaten, kulturetxeetan, hemen faktorian, bebai, ez? Niretzako da, zerbait zabaldu behar dela eta benetan balioan jarri behar dela.
Hori poltsikoko hiztegiekin, gurasoleku programa izan dela beste programa bat, 2021ean hasi ginen programa honekin, eta 2025 urte honetan okondo etartzinea gara heldu gara, eta ia honekin lortu dugu eskualde osora heltzea. Bagaude eskualde osoko ikastetxe eta aurreskola guztietan, ez? Eta horrek bebai da, azken urteetako landatutako hasiaren fruituak, ez? Azkenean lan eta lan zaude egiten eta azkenean lortu duzu, ez? Eskualde osora heltzea. Ez da erreza izan, azkenean gu zubi lan bat egiten dugu programa honekin, 0 eta 5 urte bitarteko aurren familientzat bideratutako programa da, Euskararen transmisioan indarrak jartzeko, ez? Edo bertan inziditzeko. Bueno, bai esan behar dugu, azkenengo urteetako valorazio orokor bat eginda, 500 familia baino gehiago eman dutela izena programan, ez? Eta batzuetan sartzen garenean programak egiten da, como izen emate gitzi ez da gitze, baina, ez? Valorazio orokor bat egiten duzuna, esaten duzu, bau, bagaude zerbait egiten, ez? Bagaude landatzen, bagaude gauzak egiten, ez? Eta orain da momentua, horri eusteko, jarraitzeko aldatzen, jarraitzeko egonkortzen programa, indartzen eta zabaltzen, ez? Beste gauza bat egin dugula aurten niretzako oso indartsua izan dena da Euskara gabe ez gara, eta dela manifestu bat. Manifestu hori Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluak daukan markotik, hezkuntza foroa dela marko bat, hortik abiatu da, ez? Ikastetxe guztiak daude marko horretan, eta hortik landu da, ez? Eta zer da manifestu hau? Azkenean ikastetxeek Euskararen inguruan dagoen egoera batetik, ez? Autokritika bat egin dute, niretzako hori oso positiboa da eta txalogarria. Autokritika batetik abiatu dira, konpromiso batzuk hartu dituzte, baina era berean familia eta instituzioei ere betekizun batzuk egin dituzten edo eskakizun batzuk egin dizkiete, ez? Eta hori da garrantzitsuena, 13 ikastetxek sinatu dute manifestu hori, ez? Ekainan aurkeztu genuen, edo agerraldia egin zen manifestuarena, eta orain gaude puntu baten non hasi behar garen ja manifestu hori implementatzen, ez? Eta hor hasten dira ja erronkak, ez? Pausuak emango dituzten instituzioek, pausuak emango dituzten familiak, eta ikastetxeek ja konpromiso horiek joaten diren betetzen eta aurrera pausoak ematen, ez? Aiaraldeko hizkuntzen mapa, ez? Dela beste proiektu bat, eduki dugula, urte ezberdinetan aurrera eraman dugula, eta 2024-2025 ikasturtean ja azkenengo edo emaitza finalak ja hasi direla ikusten, ez? Niretzako proiektu hau, azkenean izan da ikastetxeetan aurrera eramandako proiektu bat, eta jatorri eta hizkuntza ezberdinak eskualdean ditugunak aztertzeko modu bat izan da, hau kokatu genuen herri kurrikulumaren proiektuaren barruan, proiektu bat bezala, ez? Eta izugarrizko datuak atera dira, lagin txiki bat gainera da, ez? Ikastetxeetan dagoena da lagin txikia, hemen eskualdean daukagun guztiarekin konparatuta, baina bai, Arrankudiaga Zoion egin zen aurkezpen publiko bat, Laudion erakustaldi bat egin zen, eta gero bideo baten bidez aurkeztu zituzten datuak bebai, Amurrion agerraldi bat egin zuten, falta dira bebai, datuak baditugu, baina aurkezpenak egitea beste herri batzuetan, eskualdeko aurkezpena egitea, orduan hor bebai erronka ezberdinak ditugu, ez? Eta guretzako garrantzitsua dena, ez? Proiektu hau egin dugu, hau gauzatu dugu, datu hauek ditugu, eta orain zer, ez? Ze datu horiek mugikorrak izango dira, ez? Gero doaz aldatzen, ez? Gizartea badoa aldatzen, batzuk joaten dira, beste batzuk etortzen dira, orduan zer egin behar dugu horrekin, ez? Eta hori da elikatu behar duguna. Eta gero, betiko dinamikat, gauko euskararen semaforoa, errotuladore gorria, gora Aiaraldeko jai euskaldunen dinamika, argitaratu ditugula ja lau txosten, azkenengo 4 urteetan eukindako jaien bilakaera euskararen inguruan, eta bar, ez? Baina horren inguruan bebai zailtasunak eduki ditugu, ez? Hasieran esan bezala. Eta zailtasun horiek batez ere ekonomikoak izan dira. Azkenean diru laguntzak berandu heltzea, aurreko urteko zorren pilaketa eta sama hori eukitzea eta likidezia falta eragin du bebai
guk alde batera ustea proiektu batzuk eta hoien artean dago game proiektua, ez? Guretzako oso potentea zena, aurten aurkeztu genuena dela Gazteok Aurrera Mugitu Euskara proiektua eta bertan zeuden lau programa, ez? Kulturrizketak, kirolariak ikastetxeetan, gazte topaketa eta memealdia, ez? Memealdia azkenean erabaki dugu aurrera eramatea Kirikinorekin batera egiten dugulako, baina beste hirurak bertan bera geratu dira, azkenean horrelako programa potolo bati diru laguntza eskasa batekin ezin diogulako aurre egin eta ezin dugu elkartea ito, ez? Orduan, pena handiz, uko egin behar izan diogu aurten diru laguntza horri eta programa hori gauzatzeari. Horrek ez du esan nahi, hurren urteetan ez diogola utziko eta berriro martxan jarriko. Eta jarraleko herri kurrikuluma bai, albo batean geratu da, ez? Hor dagoen proiektu bat da, eta hor dago, eta badakigu hor dagoela, baina aktibatu behar duguna berriro ere. Eta aipatu duzu, aurten egindako lan batzuk berez ez dela hor bukatzen, baizik eta jarraipen bat beharko dutela eta garapen bat beharko dutela. Suposten dut hori egongo dela, plangintza estrategiko edo hausnarketa estrategiko baten, edo egiten ari zareten hausnarketa horren barruan, nola da? Bueno, a ber, orain bai, gaude murgilduta plan estrategiko berrian, 2026-2030 urte bitarteko plan estrategikoa gaude gauzatzen. Hau aurkeztuko dugu abenduan izango dugun kontseilu orokorrean, hor kontseilu orokorreko partide guztiak jasoko dute eta irakurri ahal izango dute, eta horrek ekarpenak egingo dira eta aldaketak eta behar dena, baina bueno, gu badaezkoagu bide asko ez ditugula oso argi. Alde batetik euskararen komunitatea indartu behar dugula, ez? Eta hori bultzatu behar dela. Eta hor, ekintza ezberdinak sartzen dira, Gurasoleku bezalako programa, hor sartzen dabe bai, bueno, ez, aisialdi, kultura eta hainbat arlorekin egiten dugun lana. Beste alde batetik daukagu hezkuntza ildoa, ez, hezkuntza lerroa jarraitu behar dugu indartzen, hor daukagu bai Gurasoleku programa, manifestuare implementazioa, hezkuntza foroa bera markoa jarraitu behar dugula indartzen, ez? Eta hor sortzen direlako kriston sare lanak, kriston elkarlanak, eta hori elikatu behar dugu, ez? Eta horretaz baliatu behar gara bai, euskarari eta euskalgintzari behar dion indarra emateko, ez? Eta bueno, hilo asko jorratzen ditugu plan estrategiko berrian, egia da niretzako aurrekoarekin konparatuz asko zehatzagoa da, ez? Bebai egin duguna da, azkenean abiatu gara hausnarketa fase baterik, ez? Orain 2025 baliatu dugu apur bat ikusteko azkenengo plangintza edo plan estrategikoari dagokionez ze betetze maila egin dugun, ze helburuak jarri genituen, daukagun indarrarekin eta garenokin ea hori lorgarria izan den, nola egituratu behar dugun, eta eskarmentu horretatik abiatuta plan estrategiko berria martzan jarriko dugu 2026-tik aurrera. Eta zehaztu dituzue kontseiluen helburuak epe ertain edo luzera begira? Zeintzuk izango diren, Bai, oraindik ez duzue. bai, baditugu. Osea, azkenean gure helburuak da, osea, niretzako da aieraldean euskarari, ez, etorkizun batean, euskaraz bizitzeko ateak zabaltzea, ez, eta horretan inziditzea. Eta hortik daude hildo ezberdinetan egin beharreko lanak. Bidea oso luzea izango da, badakigu ez dela erreza izango, baina bideak ireki behar ditugu, ateak jo behar ditugu eta horretan jarraitu behar dugu lanean. Mhm. Eta, bueno, ez dakite, amaitu baino lehen, ez dakite kontseiluak zerbait goraipatu nahi duen. Bai, bueno, lehen esan dudan bezala, ez? Guretzako euskara ez dela proiektu bat, ez? Ez dela egun bat bakarrik, ez? Guretzako euskara da jendartearen artean harremantzeko sare oso polita, ez? Bizitzeko era bat da eta hori jarritu behar dugula zaintzen eta elikatzen, ez? Eta guk horretan jarrituko dugula lanean, hor jarriko dugula gure indar guztia, eta naiz eta oldarraldia egon eta testuingurua oso positiboa ez izan, baliatu behar ditugula aukerak ere bai, eta aukera horiek probetxu sartu eta lanean jarraitu. Ederto, ane, mil esker,
Hausnarketa mamitsu hau ekartzeagatik azalerara, eta animo igandeko ariketarekin, ze, bueno, egoitara horrekin ziur Bai, lan handia dozuela aurretik. bai, bertan elkartuko gara. Bai, Eskerrik asko. mil esker. Eta, bueno, ba, orain, zera, atsedenaldi txikitxo bat, segundo batzutukoa, eta jarraian egingo dugu azken agurra. Eta, bueno, ba, atseden txiki honen ostean, gogoratzen dizuegu, ba, bueno, ba, eskualdeko albiste guztiak aiaraldea.eusen dituzuela, asteburuan ez ahaztu aiaraldea.eus bizitatu dezakezuela, eta, bueno, ba, bereziki agenda klikatu dezakezuela, ikusteko zer dagoen, guk bereziki azpimarratzen dugu eta gomendatzen dugu, ba, bueno, eskualdeko Euskararen egunean parte hartzea, igande ia osoa izango duzu horretarako, orduan aprobetsatu, ez geratu etxean, igandea ez da deprimitzeko eguna, baizik eta gauzak egiteko eguna, orduan aprobetsatu arabiateko, eta besterik gabe, gogoratzen dizuegu, urrengo ostegunean berriro ordu batetan hemen egongo garela, eta nola ez, ba, eskualdeko albisteak eta pilpilean dauden gaiak izango ditugula izpide. Esandakoa. Urrengo ostegunera arte, bizitatu aialdea.eus edo bizitatu gure sare sozialak.